Agirre zentarretik egon gara Euskal Transformazioa ikertzen eta konturatu gara ezin dela transformazio soziala, ekonomikoa, kulturala edo politikoa ulertu dimentsio kulturala barik. Hau da, ez zelan egin ziren gauzak, baizik eta zergaitik hartu ziren hain erabaki bereziak eta zergatik hainbat hainbeste jende eta hainbeste erakunde sortu ziren Euskal Herriari buelta bat emoteko. Orduan proiektu hau nik uste dut konektatzen dela oso ondo beste ikerketa proiektuekin, non saiatzen ari gara Euskal Transformazioarekin lotuta dagozen elementuak aztertzen ari garela dimensio kultural perspektiba honetatik. Proiektuaren asmoa izan da Euskararen biziberritze prozesuan egon diren arrazoiak, motivazioak identifikatzea eta aurrera begirako baliagarrak izan daitezken horrek balioan jartzea ere bai, ez? Lehengo 2016an etxe barrukoa Elhuyarreko egin genuen azterketa eta gero 2017an igaz aztertu genituen, pixka zabaldu genuen beste erakunde batzutara lan bera Argia, Elkar eta Ikastolen Elkartera. Esan behar da, harreman sareak izan direla zutabe garrantzitsu bat, bai barrura begira, lan egiteko moduetan, proiektuak aurrera ateratzeko moduetan, eta ezinbestean kanpora begira ere bai. Egin duguna izan da, erakunde bakoitzaren balioak eta motivazioak aztertu, baina guzti horretatik gero egin duguna da, orokortu, eta euskalgintzaren biziberritze prozesu honetan balio gakoak edo izen direnak edo esangoratzok izen direnak eta ikusi dugu hor sintonia handia gondala, antzekotasun handiak daudela. Euskararen rekuperazio prozesu honetan elkarlana, autogestioa, berrikuntza eta erresilientzia eta berdintasun kontzeptuak klabeak izan direla. Eta elementu horiek bebai zentralak dire kooperatiba eta Mondragonen kasuan eta elementu zentralak bebai Gipuzkoaren transformazioa urratzerakoan. Orduan oso informazio baliotsua da, ze hortik ikusten dugu ez bakarrik zelan egin ziren gauzak, baizik eta zergaitiak bebai. Eta orduan etorkizunari begira, ematen digu izugarrizko plataforma bat pentsatzeko ze motako elementuak intangibleak direnak kontutan hartu egin behar dugu eta ze motako eztabaidak erraztu egin behar dire etorkizunari begira erabaki estrategiko berriak hartzeko. Gu behar batetik edo desoreka bat konpondu nahian jaiotako proiektua gara eta azkenean egokitzeko beharra izan dugu etengabea. Ez hori da gure, gure denean dagoen karaktere bat nolabait. Gero gainera kontutan hartu behar da gutako proiektu asko, proiektu luzeak erala, ez? 40 urtetik gora ditugu, 40 urte horietan denetarik bizi izan dugu, egoera ingurune aldatu da, egoera ekonomikoa aldatu da, legedia ere aldatu da, politikoa, eta ezinbestean egokitu behar izan dugu. Autonomia eta burujabetasuna ezinbestean garatu beharreko balio bat izan da erakunde hauentzat. Kontuan hartuta ze momentu historikotan sortu ziren, eta ze egoera zailean, eta ezintasun edo gabezia batzuri aurre egiteko ezinbestean garatu beharreko balio bat. Eta horren markatu du asko euren izaera eta bai lan egiteko modua ere. Lan egiteko moduari dagokionez, danotak egu euskara biziberritze prozesuetan aritu diren erakunde hauek eta beste batzuk, nolako garrantzia auki duten ekimen sozialak, nolako garrantzia auki duen. Bai, auzolanak, parte hartzeak, eta bar. Eta horrek eman dio izugarrizko kohesioa, barne kohesioa, eta pertenentzia sentimendu bat. Eta azkenik, beste aspektu bat ere, gainera eragina izan du bere izaeran, eta baita hartu behar izan duten, edo hartu duten forma juridikoan bertan ere. Elkarlana da, segurezki, neurri handi batean beharrak eragindako zerbait, ez? Euskalgintzako eragile gehienak, errealitate zail bati aurre egiteko sortu ziren, behar handiei aurre egiteko, eta horretarako neurri handi batean ezinbesteko izan da, ez bakarrik lanean aritzea baizik eta beste batzuekin ere. Hori da elkarlana, azken batean, konturatzea
neurri modu batea edo bestera zenbait gauza egiteko bakarrik ezinezkoa dela eta beste batzuekin aliatuta posible izan daitekeela dauden utxunei aurre egitea. Hori izan da, ustez, kultura bat neurri handi batean agian ez nahi beste, baina gehienetan saiatu behi behintzat egin dana euskalgintzako eragile gehienak. Euskara hutsean bizi gea, orduan konpromisoa dator ja proiektuarekin batera, ez? Osea, guk ez dugu argia euskaraz egiten dugu, argian euskaraz bizi gea, euskara bada parte bat, norberaren parte bat, bada emozio bat eta bada transmisio bat ere bai, guk jaso egin dugu etxean, gure gurasoak borrokatu behar izan dute asko. Guk euskaraz galtzeko gure garaian. Nire egin nuen momentutik oso konsciente eta oso militante bihurtu naiz. Demokraziaz hitz egiten dugunean, nire buru etortzen zait pixkat gure proiektu askoren edo proiektu gehienen jaiotzeko modua. Ez? Azkenean, nahi talde edo kolektibo batetik sortutako proiektuak gara, eta nahi talde informaletatik talde formaletara edo egitura formaletara egin dugu bidea. Ez? Horrek ezin bestean gure funtzionatzeko moduan eta gure harremantzean, barneramantzean ezaugarria markatu du. Ez? Orduan, ez da kasualidadea, gure barruko harremanetan, gardentasuna, parte hartzea, anistasuna edo berdintasuna bezalako kontzeptua eta eguneroko funtzionatzeko moduan presente egotea, eta gure erabakiak eztabaida askoren ondorio izatea. Esango nuke gure arteko harremanak saiatzen gerala berdinarekiko harremanak izaten, eta errespetuz jokatzen dugula, edo saiatzen gerala behintzat lankidearekiko jokatzen. Begietara begiratzea, hori da, berdintasuna. Eta esentitzea inorrez eskailera bat gorago edo berago dagoela. Berdinetik aritza iruditzen zait. Eta berdintasuna da, benetan, sentitzen duen norberak sentitu behar du hori. Eta ikusi behar du besteare, bere berdina dela. Azalaratzen ari da, euskara munduaren barruan dagoen konexioa eta indarra, oso erakunde ezberdinak dire eta kompetentzia asko dago beraien artean, baina aldi berean elkarlanerako izugarrizko kapazitatea eta desioa. Orduan, gure ustez, momentu honetan euskal gizarte osorako transformazio tresna izugarriak dire. Proiektu honetan aztertu ditu motivazioak, aztertu ditu balioak, aztertu ditu harreman zareak, eta orain erakundeetako ordezkari beraiek azalduko dizkigute labur-labur, alboan dena da, beraien balioetako batzuk eta harreman zareak. Zer dien edo behaiek nola ulertzen dituzten. Behaiei emango dietitza eta hasi hasiko naiz begorekin, argiarekin hasiko naiz. Bego Hernani arra da, Hernani jaio eta Hernani bizi da. Mila lanetan eta borrokatan ibilia, ausarta, gaztetan Suiza aldea lanea jondakoa ere bai, eta kamarera lanetan patinen gainean ibilitakoa ere bai. Hori esan diote bintzat. Oain gala urte asko deitu zion lagun batek argiatik, eta esan zion bego, torri behar dezu argia laguntza behar dugu eta juntzan eta ordutik argian nahi dena nian. Denetaik egin du argian, zer behar, ura egin du begok eta gehiago egiteko prest gainea, ez? Orduan, zure da txanda. Bueno, arratsaldeon. A ber, bueno, ezer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiet Elhuyarreko lagunei. Benetan oso prozesu polita izan galako eta hasieran Imanolek dituzu nian, zepereza, berriro, beste proiektu bat, beti gabiltza, denboraz justu xamar banak ere. Eta, bueno, baina, helduko jo, ez esaten ere ez dakigu askotan, horri ere gaietza eman genion. Eta benetan, ondo pasatu dugula, eta hori oso importantea da, disfrutatu dugu. Eta, azte zenean atzea behida eta 50 urte hauetan argiak egin duen ibilbidea aztertzen eta begiratzen, bueno, kontuatzen zea, arroeteko maukua gauzak inditugula, ez? Argiak, bueno,
ba, argiako langile gara, argiaren jabe, horrek ere beste posizio batetik begiratzen diogu ere, seguramente, argiari. Ze hartzen ditugun erabaki guztik, guk hartzen ditugu, liberre, eta oso importantea da. Eta libertate hortatik jasotzen ditugu ondorioak, batzutan onak eta txarrak, guk jasotzen ditugu, eta guretik, eta gure asmakizunetatik, eta gure hankasartzeetatik asko, asko ikasi dugu. Eta argia ezin da ulertu Amitzagaina talderi gabe, Amitzagaina, bueno, aipatu duzu, Antza eta Agur osatzen dute. Amitzagaina sortzen da 80. hamarkadan, argiari bere prozesu produktibo guztia bermatzen dion euskarri gisa, eta baita arlo ekonomikoa, sostengu ekonomikoa emateko. Argia dakizun bezala, defizitaria da, bueno, euskalgintzako proiektu gehienak bezala eta industrian ere dauden proiektu defizitarioak ere, ez bakarrik euskalgintzan. Eta guk beti, bueno, ba, gure harreman sarea izan da batetik taldekoa eta kolaboratzaile anitzak eta zabalak asko ditugu, urte betetzeagoaz 2019 urtean, eta kapital handia daukagu harremanetan, kolaborazio horietan, arte honekin eta argia laguntzen duen jende askorekin. Asko, bota asko eman dizkiot gaurko ekitaldi honi, ez naiz ni askotan leku honetan egoten, gehienetan bestaldean egoten naiz, saiatzen naiz bai argiako jende oso ona daukau, oso ondo hitz egiten duena eta oso ondo azaltzen dituna proiektuak, eta, bueno, oraingo honetan egiten batu zait, saiatuko naiz aldan ondo ona egiten. Eta balioak zeintzuk ziren argiaren hiruk balio destakatzeko momentuan ikusten ditu denak oso lotuta zeudela. Osea, ez diala gauza independenteak, ez ditzala izan libre buru jaretze gabe, ez ditzala izan irekia edo euskera balio bezala nik ja ez dut ez da kontemplatzen, ez da euskeraz bizia eta euskera da gure lan komunikazioa eta da, bueno, ba, balio importantea eta oso importantea eta guk hortik eman nahi dugu ere, harri honi eman behar da diogu zerbait ez. Orduan, az, buitaka, buitaka, pentsatu nuen guk azkeneko egin dugun, azkeneko abentura izan daitekena da kudeaketaren aldaketa, kudeaketa eredu aldatu dugu erabat, barrutik gure inongo kanpoko aholkularitzari gabe, eztabaida sakon eta luze eta gogorrak izan dira, baina hor barruan ikusten dut kudeaketa aldaketa hau eman bada izan dela balioetatik. Eta ze balio ziren horiek, ba ziren partartzea, zen buru jabetza, eta hirugarrena berdintasuna. Argiaren, nik uste bere ADN-ean edo daula ba, berdintasuna eta partartzea beti danik. Eta helburua izan dela beti, langileok izatea, erabakik hartzen ditugunak, langileok izatea, argia erranaten dugunak. Baina egia da, ikusten genuela partartza handia bat bazala, baina erabakiak hartzerakoan podereak eta rolak eta hor ba oso jerarkizatuta genuzkala, naiz eta gure ahalmenan gatik seguramente ba, soldatetan etzan holako aldaketan handirik ez jerarkia horretan. Eta berdintasuna parte hartzea eta bultzatzeko esaten duen, badago izan behar du beste modu bat, lan aiteko izan behar du beste modu bat, elkarrekin hobeto komunikatzeko eta elkarri begietara nasei begiratzeko ez.
Orduan hasi ginen eztabaida horretan, hola, gaztea kafetera ninduan, gero ja bilera gelan, gero ja handitzen da, gero ja deitzen dugu lehena gurekin lanian handu zienei, gero deitzen dugu ondoko enpresako behi, eta aztegia lana nazten, eta hortan oso artistegia. Eta pentsatu genuen jerarkiak austea. Bueno, bale, ba, nola egiten dugu hau. Pues euskaldunei asko kostatzen zaigun gauza batetik, dirutik. Dirua zitzen behar dugu. Dirua da, desberdin egiten gaituna. Dirua da, 20 euro gehi irabazitzen duen lankide batek, ardura gehiago ditu. Eta zu zer gertatzen bada, zure arazoa da. Zortarako ere hasta txuzu 20 euro gehiago. Eta esan gendu, bueno, pues guazen danak, berdintzea. Horren, berdinketa hori, pentsatu gendu, bueno, berdintzeko, gure personal potxa berdina da. Hori ezin dugu nola berdintzen dugu, pues, goikoak jetxi eta bekoak igoz. Bueno, bekoak pozik, jarrexa da. Orduan, pentsatu genuen, lehenengo gauzen behar genuen azala, gehien irabazten zutenak gure taldean, bueno, de haiei deitu, kontatu, gure burutazioa zintzen, eta ze gutxi biztuta genuela horrek aldaketa bat emango zuela herriaren barruan. Osea, parte hartzea handituko zela, konpromisoa handituko zela, eta pertenentzia sentimentu hori oraindik eta areagotu egingo zela. Deitu genien, isilik ginen, banan-banan guztikin, esplikatu genien, da, jo, ez idea ona, zuri honak. Osea, bueno, soldatak etxe behar dira nahi, ez eta behu, oso ondo eta zuri honak, ez da, ingeski, ez da. Orduan, bueno, ba, egin gendun, banan-banan, nabe, lankide guztikin hitz egin duen, eta hasi ginen prozesu desberdin bat egiten, gendu genitun, ez genuen kudeatzailerik, ez genuen salmenta bururik, ez genuen zuzenari, redaktori burua, adar, zein hode bain. Oazen, hau dana antolatu beharra dago. Eta hor, derrepente konturatzea, berdin sentitzen dituzula, zure baino, hogei euro gutxiago irabazi duten horiek ere, salto bat ematen dutela, hartzen dituztela, honetan ardurak, eta parte hartzen hasten diala, bileretan, gauzak egin dituztela, eta hogeita bosteko talde txiki bat gehiago, bihurtu zen 50-ko talde bat, osea, zaten, lasai danak nahi zituzte gauzak egin, danak prez geunden beste zerbait egiteko, eta eraman genduen oso prozesu polita izan zen, ze diruana konpondu genduenean, zen... ...ze berakitzak dazkau... ...baina gaude lan pila bat, gelditzen dianak, kudeatzaileen esku, erabakiare, bueno, zenek hartu behar du, beti da, pues, abaratzekoak zer esaten du. Eta pentsatu genuen, bueno, lan horiek lan taldetan banatu behar genituela, ez pertsonengan. Eta egun, esperimentu bat egin duen, eta jarri den duen olako paretean, olako, ozea, paperra hundi bat, eta ze lanak ditugu, gure lanaz aparte, eta gure lan orduetan egin behar ditugunak, oso importantea da guretzat, biztiko ditako. Martiru Galde Kultur Parkean gaude, eta hori posible izan zen, egunkariak, Lizarra Grafikak eta elkarrek momentu batean indarrak batu zituztelako. Segurizki bakarrak ezingo zuen aurre egin. Hiruren indarrak batuta posible izan zen honek eskatzen zuen finantzazioa lortzea ez, eta bideratzea. Gaur egun, proiektu berrietan sartuta gaude, etengabe, eta gaur egun ikastolekin batera, Katxiporretarekin, eta Lotura Films ekoiztetxearekin zinerako proiektu batean abiatuta gaudez. Elkarrekin aurrentzako animazioko pelikula bat eta telebistarako serie bat egiten jarrita gaude. Hori ere, elkarrek bere baitan ezingo zuken egin. Baina
aliantzak lortzen baldin badien inguruan eta ingurukoan jendea pres baldin badago bide beretik jarraitzeko gauzak posible diatori erakitsuk diku, ez? Batzutan enpresen artean eta beste batzutan beste maila batzuetan, ez? Eta azkeneko adibide mai gainean jarri nahi zuena da, adibidez musika munduan, no, denok dakigu zen nolako aldaketa gertatu den eta garai bateko diskoetxeak ze zentzu gutxi duten gaur egungo mundu honetan, bueno, ba, bide bat topatu da, adibidez, musika taldeekin batera zigilu berriak sortzeko, elkarrekin erdibana, ez? Adibidez, Kentzazpirekin horrelako aliantza batekin zen, proiektu bat abiatzen da, erdibana, eguneko berrogeita hamarrean bakoitzak parte hartzen duela, eta horrekin zigilu berri bat jartzen da, eta posible da aurrera egin alizatea. Orduan, pixkat, kontzeptu hori edo elkarrekin gauzak egitearen bide hori importante izan da gaur egunera arte iristeko. Hori lotuta dago bigarrenarekin ere, hau da, irauteko bokazioarekin. Irauteko bokazioarekin, irauteko bokazioa aldatuaz. Ze iraupena, berrogei urte, berrogei tamar urte ezin da iraun aldatzen ez baldin bada. Hori denok dakigu ondo. Elkarrek, elkarren sorreratik, mintzat, orain ikusi dugunagatik eta ezagutu dugunagatik, nolabeteko komatxo guztia jarri nahi dituzun komatxo guztia jarri, baina obsesio batera izan zen irauna elizatea. Osa, sortzea egitura bat, sortzea proiektu bat, etorkizunean ere garapen bat izango zuen Euskal Herrian. Ez? Hor, elkar martxa jartzen hasi zian personaiek, nahi zuten etorkizunean, hor sortuko zian egin egituraiek, izan zitzezen, etorkizunean ere Euskal Kulturaren sustapenerako erakunde. Osa, ez zitzezela izan proiektu batzuk hartu eta momentu bati erantzun eta desagortuko zirenak. Baizik eta, nolapait, iraupen bat izango zutenak. Baloratu izan dalako beti Euskal Kulturak bere egitura propioak behar dituela aurrera egin alizateko. Eta hori ulertzeko, importantea da, eta adibide batekin ikus daiteke pixkatzea gertatzen den horrela ez danean, ez? Gaur egun argitaletxe hainbat, adibidea, estatu mailakoa direnak, Euskal Herrian lanean. Hoiek egiten duten lan guztia da, ikas material gintza edo aurrentzako material argitaratu. Besterik ez, zergatik, gainontzeko defizitaria dialako erabat. Euskal Herriak bere beharrei erantzuko dien egiturak ez baldin baditu eta kanpoko egituren menpe funtzionatuko baldu modu bakarrik, zaila izango genuke gure zaintasun guztiekin ere egiten ditugun urratsak egin alizatea, ez? Hori elkar martxan jarri zuten haiek hasi orduan ere ikusten zuten, gero ere ikusi dute eta horregatik pixkat iraungo zuten egitur horiek sortze aldegera jotzea, ez? Eta horretarako ezinbesteko izan da egokitzen joatea. Irurogeita hamaseian lehenengo denda sortzen denean eta bilintz martxan jartzen denean lortu nahi izanan euskara eta euskal gaiarekin lotutako liburu horiek euskal herritarren esku eta bistara jartzea, ez? Baina handi gutxira konturatzen dira, bai, hori egin behar da, baina horrek bakarrik ezin duela denda bat mantendu, horrekin bakarrik ezin dela argitaletxea ere eutxi, eta beste bidu batzu jartzen dira, egin behar dira, ez? Banaketari uste zaio, denda zabaldu egiten da, eta dendak ja ez du bakarrik euskara eta euskal gaia lantzen, baizik eta, horrepait, liburuak ematen duen, liburuak eta musikak ematen duen, gainontzeko produzioa ere bere gain hartzen du. Aurrera egin behar danean berriro dendek ere zailtasunak dituztenean ikusten da liburuak bakarrik gaur egun ezin duela mantendu atzetik dagoen egitura guzti horri, atzetik dauden lanpostuak, atzetik dauden enpresak, eta orduan beste formulazio bat ematen zaie dendei, eta pasatzen dira liburu dendak izatetik, nolabait, megadenda kontzeptuaren bideetara, ez? Osea, papergintza, jostailuak sartzen dira produktuan. Guzti hori zergatik, liburua gutxiago interesatzen zaigulako, ez, baina azkenean horratzen dagoen egitura guzti hori eutxein bertzaialako eta horrek beste bide bat egitea eskatzen duelako, ez. Eta berdin gertatzen da momentu batean, ba, bueno, ikusten danean, inguruko edo hemengo merkatuak guzti hori eustea ere, guzti hori eusteko zailtasuna dituela, eta orduan bide ematen zaion lapait Euskal Herritik kanpora ere lan egiteari. Eta banaketa zerbitzua Espainiako estatura ere zabaltzea, ez. Orduan, da egiturak indartu
egiturak sortu, egiturak indartu eta egiturak iraun dezaten nolabait etengabeko aldaketa batean bideratzea. Eta guzti hori posible izan da, asier-asieratik berrinbertsioaren ideiarekin jokatu izan delako. Hau da, hori planteatu zutenek esan zuten, bueno, enpresa hauek jaiotzen dira negozio bat egiteko, negozio horretatik etekin batzuk ere eta behar ditugu, baina etekin horiek beti bueltatu behar dira berriro ere euskal kulturaren beharretara. Ez? Hori hasierako planteamendua izan zen, orduan errentagarri izan arek bihur egite zuen posible errentagarriak ez ziren beste gainontzeko egiturak mantentzea, eta horretaz aparte proiektu berriak sortzea. Bai? Bilintz izan zenetik poliki-poliki denda sare bat sortzen joatea, edo argitaletxeak zabaltzen joatea. Osea, hori guztia posible da, momentu batean, etekin batzuk daudenean, etekin horiek berriro inberditzen dialako zentzu horretan, ez? Eta hori gaina, momentu batean formalizatu nahi izan da, elkar fundazio bihurtu ez, sortu zuten personaiek hori fundazio baten esku utziaz eta horrela ziurtatu ez, etorkizunera begira egitura horiek denak euskal kulturaren zerbitzura izango diala. Eta ez diala, bueno, partikular batzuen beharretara egokituko edo zabalduko ez. Piskat, filosofia guzti horrekin planteatu izan da. Hori eta atzetik beste balore batzuk egon dintzezke, baina laburtu behar denez, honetara mugatuta ez. Bukatu horretik behar izan nahiko nuke, esan genezake, hau ez dela bakarrik elkarren gertatu. Hora, nik esango nuke euskal gintzako gainetzeko eragiletan, ere nik hemen plantatu ditudan baloreak bizi izan diala. Imanorek lehen esan du, aikati pasan izela, berriati pasan izela eta elkarren nagola, eta irure balioak jarri beharko benitu, nik uste iruretan gauza berak markatuko nituzkela. Orduan, bide bat egin dute elkarren, behar iruditzen zait, bai, izan dela, euskal gintzaren munduak izan duen egiteko gauzak egiteko modu bat. Modu bat edo alabear bat. Osea, bien arteko zerbait. Eskerrik asko. Oso nago mari, eskerrik asko. Urrengo Abel Ariz Navarreta da, Dimostarra, Diman jaioa, historia ikasitakoa, irakasle ibilia ere bai, Euskal Herriko Unibertsitatean, Gazte izan ere bai, Eusko Jaurlaritzan ardura batzuk, zuzendari izana, zailburu orde izana ere bai, eta gero ikastolen elkartien batez ere urte batzuk, lanean eta pedagogiaz arduratu da. Gaur egun erretiro hartzeko azken txampan edo azken lanetan, ez? Aurten erretiro hartzeko asmotan, baina hori digan ere da hezkuntzakin eta ikastolen elkartekin lotura mantentzen du eta hemen daukagu. Arratzaude ondo nahi, barriro. Gure partetik ere ikastolaren elkartearen izenean eskertu, Elhuyarrek ezin ezigun aukera hau eta ondorioz daukagun informazio pila bat, nik uste dut benetan interesgarria ikastolaren elkartearen zat eta gehiago ere nik uste dut. Momentu honetan, hezkuntza sistema osoaren zat ere nik uste dut interesgarria dela. Benetan baldin badoa aurrera begira nolako hezkuntza sistema propioa nahi dugun eztabaida hori eta akordiorako martxan jarri diren bide horiek, ikastolok hor parte hartu dugu, baina beti ere gure ikastola eredua defendatuz eta hortik abiatuta egiten gure ekarpenak. Eta uste dugu lan honetan agertzen diren balioen aldetik egiten den ekarpena eta irakurketa, hainbeste urtetan zehar, hor momentu klabeetan edo proiektu klabeetan egon diren personek egiten duten irakurketa eta balio hauen deskripsioa eta ekarpena, oso interesgarria dela, bai ikastola mundura barrura begira, nola ulertzen ditugun gaur egun balio horiek, nolartaino baliagarriak izan behar duten etorkizuneko geure eredu hori sendotzeko, baina baita hortik abiatuta ekarpenak egiteko euskal hezkuntza sistema propio bati. Alde horretatik, eskertu barriro ere egindako lan hau, eta ia dakigun etekin ateatzen. Bestalde, hor bere momentuan aukeratu genituen dau momentu proiektu edo momentu ebai. Lehen entzun duzuen bezala alde batetik izan ziren ikastolen jaiak, ikasmatei algintza, orokorrean, elkartasun kutxa, baina baita publifikazioko momentua ere.
Eta hortik, uste dute hor dituzuen balioak dira, momentu hori edo proiektuen inguruan egin diren elkarrizketatik ateratako balio nagusienak edo balio gehien azpimarratzen diren balioak. Eskatzu zaigu hortik aukeratzea hiru bat, ez da lehen begok esan duen bezala, ez da erresa izan, eta gainera Juan Marik ere aurretik hitz egin duenez azpimarratu du, eta hainko gula direnez bat etorri gara aukeratzerakoan boietatik. Alde batetik, konpromisoa eta gogoa, euskararek konpromisoa, baina euskararek arutzago doan konpromisoa eta gogoa. Eta gogoa hori praktikara amateko auzolana eta parte hartzea eta implikazioa. Eta baita, irautzeko aukazioz, nola ez, egokitzeko gaitasuna. Aukeratu ditugun hiru balioak, pixka bat gehiago badaude, baina bueno, horren inguruan antolatu daitezke horko hainbat, ez da. Euskararekiko konpromisoa nola ez, orokorrean esango dunke edo esan da gainera erakunde hauek mugiko dituen arrazoi nagusia izan da. Eta ikastolen kasua nola ez, herritik sortuak, gurasoak eta euskaltzaileek izan ziren ikastolen sortzaileak, euskarazko irakaskuntza bermatzeko xedearekin jaioak, baina hizkuntzaren euskararen iraupenerako ezinbesteko tresna bilakatu diena, ezta. Eta konpromiso hori erakunde barrura begira alde batetik, proiektuekiko atxikimendua eta konpromisoa nabarmena agertzen da, balio bezala, egindako lan honetan, baina baita gizartera era zabalean konpromisoa, ikastolak tokiko komunitatean ongi txertatutako erakunde bezala agertzen dira. Eta hor balio bezala agertzen da errealitateari egokitzeko gaitasuna. Tokian tokiko pertsonek egin dutelako ikastola eta ikastola bakotxak eduki duen gaitasun hori. Bestalde baita agertzen da balio bezala kultura militantea esango duke. Egia da, ez bakarrik ikastola, baizik eta entzun dugun bezala beste erakundek ere kultura militante batean jaio ziren, eta militantzia ulertzeko modua aldatu bada ere, eta egitura nagusiek kasu askotan profesionalizatu badira ere, izaera militante hori mantendu egiten dela neurri handi baten, hori agertzen da balio bezala. Euskararekiko, gizartearekiko, euskal hezkuntza sistemari egiten dion ekarpenaren bidez, edo kulturarekiko eta euskal herriarekiko konpromiso eta txikimendu handia erakutsiz. Ikastolak momentu honetan ja guztiak eta bere ibilbidean zehar kooperatiba erara antolatu dira. Bazkideak, kooperatibistak, figura klabea izan dira, eta beraien parte hartzea eta ekarlanerako gogoa eta praktika ere balio positibo bezala agertzen dira. Eta hor lotzen du bigarren balioarekin, auzolana eta parte hartzea. Konzeptu hori klabea izan da eta horren inguruan sortu ziren, eta gaur egun ere horrek bereizten ditu besteak beste gainerako hezkuntza eragileen handik ikastolak. Elkarlana hori ere, bai erakundean bertan, eta baita beste erakundeekin, elkarlanean, gizarte eragileekin, lehen entzun dugun bezala euskararen aldeko erakundeekin, eta baita administrazioan berarekin ere, kasu batzutan ezinbestean. Orduan, elkarlana etengabekoa izan da, eta beharrak eta zailtasunak eraginda kasu batzutan, kultura hori barreratu eginda, bai barruko lan moldeetan, baita proiektuak garatzeko bazkidea bilatzerakoan ere. Balio bezala agertzen da. Herrigintzatik sortuak eta hor balio bezala klabea da implikazioarena, parte hartzea eta implikazioarena. Ez behar bada, agertzen da hori ere, jabardura hori, ez behar bada hasierako urteetako bezain handia, baina handia izaten jarraitzen du. Eta egoera oraindik gogorragoa delako, nabariagoa, implikazio hori nabarmenagoa da, Nafarroako kasua esate baterako, eta batez ere iparraldeko ikastoletan. Hori ere agertzen da ikerketan balio bezala. Zenbait egitasmotan, hezkuntza komunitatetik haratago zabaltzen den partaidetza hori, ikastole jaietan esate baterako bereziki, ikastolarekin loturarik ez duten bestelako eragile zein norbanako lanera erakartzea lortzen delako.
aspektu hori garrantzizko aspektu bezala, implikazio hori, implikazioa, bueno, militante izaera hori nolabait ba ez desagertuz, baina beste modu batera ulertzen joan bada ere, implikazio hori nabarmen mantentzen dela balio bezala, Nafarroako kasuan, danotakigu zein den egoera Nafarroan, sobra ere, eta baita iparraldeko kasuan ere. Eta hirugarren balio bezala, horra agertzen diren horietatik, aukeratu duguna pixka biltzeko beste batzuk ere, egokitzeko gaitasuna. Testu inguru eta garai bakoitzean gizartearen beharrizenetara, eskarietara eta errealitatera. Baita, esan behar, ikastolen kasuan, bueno, bere esparru ofizialki behintzat hezkuntza izaterakoan, ba, bueno, danot dakigun bezala, lege eta araudietara egokitzeko gaitasuna ere, gaitasun bezala, balio bezala ere agertzen da hori. Bueno, oraindik aspaldi ez dala ere eukidugu horren hori, balio hori praktikan jartzeko aukera ere. Eta, bueno, gero hori egongo da, baina, bueno, balio hori mantentzen eta berdefinitzen dugun neurrian kapaz izango gara. Eta gainera, balio hori agertzen da, Luiarren lan honetan aukeratu diren bi proiektu edo bi momentu horietan nabari agertzen da. Hain zuzen, ikastolen jaien kasuan eta publifikazioaren momentuan. Ikastolen jaiak beharrak eraginda dirua biltzeko premia bultzatuta sortu ziren ikastolak. Aipatu duen bezala, Emanuelek aipatu duen bezala, 317 kilometroak, gero segiduan etorri ziren beste jaiak, bai lurralde desberdinetan. Eta diskursoa egokitu joan da, jaien inguruko diskursoa, baina ikastola proiektua indartzeko eta hezkuntza proiektu propio aurre eramateko baliabideak lortzea du helburu gaur edo dute helburu gaur egun jaiak. Baina, eta bestalde publifikazioaren momentuan. Publifikazioaren momentua, momentu aurrekaririk gabeko momentua izan zala danak aitortzen dute. Ikastolen movimentuan momentu klabea, 1993ko Euskal Eskola Publikoaren legea, baina esan behar da, intentzio osoz sortutako legea izan zala, ez horren bezke Euskal Hezkuntza sistema bat arautzeko legea, baizik eta ikastolak, ikastola bezala, bere bide propiotik aldendu eta autua eginaz, edo publiko edo pribatura pasatzeko. Eta gainera, intentzio osoz, eta gainera, gauza asko alde zeuden hori horrela gertatuko zela eta ez da gertatu. Horrek momentu horretan balio hori praktikan jarriz hainbat eztabaida sortu ziren, momentu gogorrak, kontua egiteko ikastolen euneko, kontu bat egiteko ikastolen euneko 44a sare publikora bildu zen eta ikasle guztien euneko 35-36 edo, horrek zer suposatzen zuen, ikastola batzu prozesu hartatik ikastolen ereduan geratzea erabaki zuten ikastolek egoera oso aulean aurre egin zuten. Hor, erabaki gogorrak, zatiketa bat sortu zen, erabaki gogorrak hartu behar izan ziren, egokitzeko realitate horretara. Askok hemen zaudetenok ezagutu, urbil-urbiletik ezagutu zen duen momentua, bai antolakate aldetik, bai aspektu, bai alde batetik aspektu pedagogikoetan, baina baita aspektu kudeak eta administratiboetan ere erabaki hartu, erabaki hori, ba bueno, bekarri zuten berriro, zatik eta berri batzuk ere, baina bueno, urtea pasatu dira, eta esan genke, 2009-tik gona, Euskal Herriko ikastolak Europar Kooperatiba Elkartea sortu zenetik, bueno, bideratu direla, eta, ba, bueno, behar bada balio horri esker, duda barik, egokitzeko gaitasun hori balio bezala aplikatuz, gainditu dela, eta aurrera eta irauteko inoz baino indartzuago da gozela ikastolak, ezta. Eta ez bakarrik kasu bioietan, gainera agertzen da, beste kasu batzuetan esate baterako ikasmaterial gintzen bertan. Lehen Joan Marik aipatu du. Baldintza zailetan, berrikuntza eta sormena ezinbesteko balioak izan dira horri lotuta. Inguruan zegoenak, zeuden zerak, bai material gintza aldetik, bai proposamen pedagogiko didatiko aldetik ere asetzen ez zuen neurrian,
Bueno, ba, itzindari eta ausardiaz jokatzeko eta ambizioz eta sarri askotan arriskuz ere jokatzeko balio bezala egokitzeko gaitasun hori erabiliz. Eta amaitzeko aipamen bat bakarrik harreman sareen inguruan, garrantzizkoak, erabat garrantzizkoak, lehen ere ikusi dugun bezala, baina bai ikastolen kasuan ere agertzen da harreman sareak nolako garrantzi esan duten ibilbide luze horretan eta aurrera begira ere balio bezala, ez bakarrik mantendu baizik eta indartu beharreko aspekto bezala, ezta? Harreman sareak alde batetik ikastola pakotxaren baitan, bueno, harreman personala, bai, baina kolektibotasunaren pisu handia, eta gainera, balio bezala agertzen da, ikerketa honetan, oso interesgarria da irakurtzea, niretzat behintzat interesgarria izan da, ongi landutako balorazio bat, ondo landutako bideo bat bezala baloratzen da. Beste kasu batzutan, beste aspekto batzuk esaten da, ba, bueno, ba, orain begiratuta, perspektiba honetatik begiratuta, ba, behar bada, ba, gehiago landu beharreko aspektu batzuk, baina aspektu hau azpimarratzen da ongi landutako bideoa bezala. Beste urras bat, harreman sare horretan, ba, herriarekin, auzoarekin, inguru soziala ongi txertatutako erakunde bezala. Bai. Eta, bueno, ez naz gehiago luzateko, bakarrik aipatu ikastolen arteko aspektua oso garrantzizkoa, bai, federazio, konfederazio eta kasu honetan Europar Kooperatibaren bitartez, eta hor azpimarratzen da berezikik momentu batzutan ikastoletako zuzendarie beraiek okin duten protagonismoa. Eta hortik gaurrera Euskal Gintzakoa jamarik aipatu ditu erabat, nazioartekoan hor bai aipatzen dela bidea gutxiago urratu dela elkartaren aldetik, eta behar bada bai, referente gara kasu batzutan, baina ez da intentzioz urratu, eta azkenik aipatu administrazioarekin, bere gora-gora bestiekin, eta ezinbestean sare hori, sarea ez horren beste sarea, baina harreman horien landu. Momentu honetan, bueno, hiru administrazio ikastolak Euskal Herri osoan, baina hiru administrazioaren menpe egoterakoan, hiru administrazioarekin ditugula kontzertuak, eta bueno, gora bera guztiekin egunero, kosurri sekondo dakien bezala, borrari gara borrokan. Eskerrik asko. Bueno, eta azkena Leire, Leire Kanzio, Donostiarra, bide bietan jaioa, baina borregun koxkera, alde zarrian bizira, ikastia izugarri gustatzen zaio, bi karrera, bestein beste master, bestein beste izan bat titulo, baina benetan gustatzen zaiona sormena, sormena lantzia da, sormeneko lana, oso eskubona dauka, eskulanak egiteko eta balio du. Asko gustatzen zaio menien ibiltzia, baina ez da maratoilaria, ez da hau korrikalaia bai, ez? Ba, Lilatoian, Beobia Donostian, eta bueno, tarteka korrika bai, ez? Bai. Erriaren zientzian hasi, 2002an, ez? Eta 2003tik aurrera, Erriarreko zuzendari nagusia. Bai, nahi duzunean. Zer aurkezpena, bueno, eskerrik asko Imanol. Bueno, tira, nik hasteko, bueno, hiru balioak aukeratu aurretik, bai esan nahiko nuke, bueno, guretzako ere baliagarri izan dela, bueno, lanketa bera, ez? Egia esan Elhuyarren balio izan digu, pixkat ikusteko nondik gatozen, zergatik eta zertarako egiten dugu lan da, bueno, askotan ez dugu tarte hartzen horretarako, eta, bueno, garrantzitsu izan da gurean, eh? Transmisiorako ere, bueno, zere gina dugula ere konturatu gara. Bueno, itxintxo hiru balio aukeratzeko esan ziren, eta hori egin dut. Eta gainera galdera zen, ea, bueno, pixkat nola ulertzen ditugun balioiek Elhuyarren. Horren ez dut horren beste, atzera begirako begirada, ez daukat gaurkoan, eta gaur egun nola ulertzen ditugun azalduko ditut, gure kontra esanekin ere. Bueno, nik horko zerrenda horretatik, behia esan orain ere behiratuta harraro intzaizkit, esan dako balio batzuk, hori esan genuen, bueno, bai, eta, bueno, hiru aukeratu ditut. Ausardia, pixkat ikusten nolako, bueno, batzuetan, bueno, gehienetan bat egiten dugu, oso prozesu berdintxoak bizi izan ditu danok, baina, bueno, iruditzen zitzaiten batzuetan ere nabardura batzuk edo ontzitezkela, eta horiek interesgarri dut, bueno, azpimarratze ikusten nuen, da, hortan saiatu naiz. Ausardia, erreferentzialtasuna eta aitzindaritza, eta kalitatea eta modernotasuna. Aukeratu ditut eta, bueno, zer ulertzen dugu gaur egun Elhuyarren horiekin. Bueno, ausardia, pixkat Elhuyarren xedean, gure xedean urte askotan euskara esparru berrietara eramatea izan dugu, hori beti izaten dut. Hori bakarrik guk ulertzen genuen, zer esan egin horrekin esparru berrietara, baina, bueno, oso argi genuen, euskara etzegoen eremu horretara
eta bueno, jakintza genuen esparruak izan bertzean noski, baina ikusten genuen hori zala Elhuyarren egiteko, ez? Orduan, ausardia bi planotan ikusten dugu Elhuyarren, alde batetik badago nolait bueno, beharra detektatu, dana jaio ginen beharretatik, utxunetatik, beharra detektatu, eta bueno, badago edo partekatzen dugu horrelako imaginario edo kolektibo bat nahiko argi ikusten dugu hori Elhuyarrekin barko lukela. Hori nolabait partekatzen dugu eta gero noski pertsona daude. Ausardi horretan bueno, klabea gera Elhuyarreko pertsonak eta hor bueno, ba, barne ekintzailetza, autonomia eta barretabar sustatzen ditugu horrela ulertzen dugu ausardia Elhuyarren. Bestetik, erreferentzialtasuna eta aitzindaritza. Aitzindaritza, bestetan ere badugu, pixkat gure ibilbidearekin erlazionatuta, aitzindaritza utxin horretatik edo zerotik edo etzegoen horretatik eraikitzea ulertzen genuen aitzindaritza, ez? Aitzindari izan ginen, adibidez euskarazko zer honetan. Galdu dugu, bueno, bide horrek, bueno, agortuta dago guztiz bidea, ez? Baina, eta gainera gaur egun askotan ere, aitzindaritza hori galdu dugula, nolabait, uste dugu. Eta pixkat agian erreferentzialtasunerako bidea edo bidean ikusten gara erosoen gaur egun. Erreferentzialtasuna zerekin lotzen dugu Elhuyarren, zerekin erlazionatzen dugu, bazkenean eskaintzen dugun hori horrek ekarpen egitea nahi dugu. Ekarpen egiten dugunean azkenean kalitatea, berrikuntza, teknologia horrelako ezaugarriekin lotzen ditugu gure proiektuak. Eta gero bestetik azpimarragarria irutzen zaigu azkenean Elhuyarrek, bueno, urte guzti hauetan diversifikazio desintekoa bizi izan du, da dugu gaur egun. Eta erreferentzialtasuna ere erdaldundutik etortzea bilatzen dugu baita. Hau da, guk beste arlo batzuk ere lantzen ditugu, zientziazkuntza adibidez ere lantzen dugu, euskeraz lantzen dugu, naturalean, bera naturalean euskeraz lantzen dugu, baina bai bilatzen dugu ere euskararen mundutik beste eragile batzuk ere nolabait kalitate ekarpen hori aitortzea Elhuyarri. Uste dugu horrek ere nolabaiteko balioa ematen diola edo normaltzen dula euskara bera, naiz eta egoera normalizatua ez izan. Bueno, hori bada egiten egun irakurketa. Eta gero bestetik, bueno, ba, kalitatea eta modernotasuna. Bueno, kalitatea zerekin lotzen dugu Elhuyarren, bueno, ba, jakintzarekin, esperientziarekin, zorroztasunarekin, horrekin lotzen dugu. Eta kalitatea ere ez dago estandar jakinetan, ez dugu estandar jakinetan oinarritzen, kasu batzuetan bai, baina kalitatea bada, eren loait, partekatzen dugu balio bat. Eta, bueno, bestearekin bezala, utxunekin bezala, ba, bueno, bau, Elhuyarrek ezin du hau egin, edo Elhuyarrek hau egin dezake, ba, maiz esaten dugu gure buruari. Eta gero bestetik modernotasuna, adibidez honek pixkate hau aitortzen dut, atentzio ditu diala. Baina, modernotasuna zerekin lotzen dugu, eta hor bi nabardura, alde batetik modernotasuna gaur egun nolait adi egotearekin, edo egunean egotearekin lotzen dugu, berrikuntzarekin, ezin bestean denok egiten dugu, horrela ulertzen dugu. Baina bada nolabait modernotasunarekin lotuta beste nabardura bat Elhuyarren, eta da pixkat ikuspegi historikoarekin lotuta, eta bueno, Elhuyarren zati bat zientziatik dator, zientziaren divulgaziotik dator. Eta pixkat badago modernitatea ulertzen da nolabait, bueno, garai historiko bat. Batekin, erlijioa alde bat edutzi eta razionalismoa hartu zuen pixua. Eta bueno, hori badugu zati batean Elhuyarren ere bai. Bueno, azkenean gure zientziaren ibilbide horrek kutsatuta nolait modu razionalean eta jakin minarekin lotzen dut, pixkat erabakiak hartzeko moduan eta datuak eta bar, bueno, pixkat hori badugu hortik. Moduek balioak eta gero azkenik azpimarratu, bueno, aipatu nahiko nuke harreman sareari dagokionez, bueno, gure proiektu guztietan denetan dudarik gabe harremanak pertsonak bai barruko harreman sarea bai kanpokoa ere garrantzitsua izan da. Baina, bueno, Elhuyarren badago momentu bat nolait formaldu zen harreman sare hori eta da fundazioaren sorrera, 2002an. Elhuyar jatorrian kultur elkarte bezala jaio zen, baina 2002an fundazio izateko pausoa eman zuen.
Bueno, etzan ere gogoeta prozesu baten ondorioz emandako pausua izan zen, fundazio horretan multzo batzuk patronatua, edo multzo konkretu batzuk osatzen dute, ez da kasualidadea. Hainbat multzo daudet, fundazio izatea erabaki zen, nolabait gizarteari edo Elhuyarren jarduera gizarteari begira, edo nolabait egituratzea erabaki zelako, eta azkenen multzo jakin batzuk daude. Hor daude alde batetik hasierako sortzaileak, bai, multzo bat osatzen dute fundazioan, hau da, xedearen begirale diren, edo hori ordezkatzen dutenak, bestetik daude erakundeak, elkarlana erakundeekin ezinbestekoa dugu, enpresak, Elhuyar proiektuaren babesle diren enpresak, norbanako bazkideak, hau da, lareun bat bazkide ditu Elhuyarrek, eta bestela, beste multzo bat, merezimendu zautatuak, nolabait hor jasotzen ditugu, Elhuyarren historian edo ibilbidean garrantzi izan duten pertsonek, ez? Nolabait, harreman zeare hori formaltzeko adierazgarri, edo, urratxe izan zen fundazioaren sorrera. Eta, hori medaletik, eskerrik asko. Eskerrik asko, Leire. Guen Jonek azalduko dizkigu balio komunak, erakunde guztietan ikusi ditugun balio komun nagusiak. Bueno, arratsaldean. Nolabait egindako lan guztia laburbiltzea edo dagokit, lau erakundetako balioak eta hartuta lanketa bat egin genuen Elhuyarreko kideok, baina baita bertze hiru erakundetako kidekin, eta hori gainera euskalgintzako erakunde eta norbanakoekin ere kontrastatu egin genuen ikusteko ja lau erakunde hauen balioak zabaldu ote zitezkeen gainerako euskalgintzako erakundetara edo hitz egin ote genezakeen balio komun batzutaz, ez? Sei balio edo jaso ditugu, lehendabizikoa burujabetasuna eta autonomiarena, guztietan atera den kontu bat, ez? Aipatu da, nolabait norbere burua autosufizientziarako bide hori jorratzeko beharra, bazkenean egoerak ala behartuta gehienetan ekarri duela, ez? Baina ez bakarrik burujabetza ekonomiko bat, baizik eta baita erabakiak hartzeko askatasun hori edukitzea, nolabait eredu propio bat bakoitzak garatzeko behar hori erantzungo zion autonomia bat edo lantzea, ez? Eta horrekin guztiz loturik dago parte hartzearen ideia hori, auzolanarena, bertako langileen implikazio hori, aipatu da, ez? Gaur egun behar da erakunde hauek izan duten aldaketa handiena militantzia ulertzeko modua izan daiteke, edo hirurogeita hamargarren hamarkadan militantzia zertzen euskararen inguruan eta gaur egun zer den aldatu da eta hori ukaezina da, baina hala ere erakunde guztietan oraindik ere pertenentzia hori erakundeak eta euskara bera ulertzeko modua konpartitu egiten da eta beraz ez dire alde horretatik nolabait enpresa harrintak erranen duke, ez da bertzelako euskal gintzatik kanpo egon daitezken bertze hainbat enpresetan ikusten dugun izaera edo pertenentzi motari, ez, eta horrek ere desberdin egiten ditu erakunde guzti hauek, ez, gehienetan gainera irabazi asmorik gabeko erakundeak dire edo berrin bertsio zera hori ekarri du eta horrek berekin ere ekarri du izaera juridiko berezi izateak, ekonomia sozialetik urbil, edo fundazio izaerak, edo kooperatibak, edo elkarteak nagusiki, ez? Bigarren balioa kompromisoa, abia puntua dudarik gabe euskararekiko kompromisoa dago eta hori izan da motore nagusia erakunde guztietan, horrek eraman gaitu nolabait erakundeak eurek garatzera, hau da, euskararentzat garapen bide batek ekarri du erakunde hauek ere bere bidea egitea.
Baina konpromiso hori ere ez bakarrik etxe barruan gelditzea baizik eta gizartera eramatea, konpromiso hori nolabait gainera gizartearen bertze eremu batzuetara ere zabaltzea, ez? Eta nolabait ba, gizartearekiko, kulturarekiko, Euskal Herriarekiko konpromiso horren bidez ere alde emozional bat ere lantzea, ez? Pisu handia izan du erakunde guztietan alde emozional horrek. Segurazki gutxiegi aipatzen duguna eta gutxiegi aldarrikatzen duguna eta gehixeago ere landu beharko genukena, ez? Importantzia handia izan dute emozioek guzti honetan, ez? Hirugarren balia elkarlana da. Dexente atera hemen, aipatu da ere ez, erakunde gehienen izenetan ere badagoela zerbait elkarlan hori bultzatzen duena. Erakundea norbere erakunde norberearen norbere erakundearen baitan dago elkarlan hori, baina ezpairik gabe elkarlana euskalgintzako bertze erakunde batzuekin nabarmenduko nuke hori. Haunitzetan beharrek eta zailtasunak eragindako elkarlana izan da. Aipatzen zuen lehenago jamarik ere, ez gauza honitz bakarrik ezingo genituzke egin eta ezin bertzean da bertze batzuekin batera landu behar izan dugu eta erran nuke nahiko kontziente izan dela ibilbide guzti honetan euskalgintza bera ere edo hizkuntza berreskuratzeko prozesua ezin zela bakarrik egin, ez? Eta bueno, nolabait elkarlan horrek ere autoexigentzi mailatik ere bazuen zorroztasunez jokatzeko behar bat, profesionaltasuna eta batez ere gizartearen horren sinesgarritasun bat ere irabazteko behar horrek ere eraginda, ez? Hau da, euskararentzat lekua irabazi behartzen, espazioak irabazi behartziren eta horrek ekarri du etengabe zegoen onena eman behara eta horretan indar metatzeak izan du bere bere zeregin ere bai, ez? Demokrazia da bertze balio bat. Aipatu dugu, ez, barne demokrazia eredineko horizontalak dituztela erakunde gehienak, erabakiak hartzeko moduetan, pixkoate hemen ere gainerako enpresa eta erakundeetatik eta aldentzen den eredu bat, izaera sozial horrek eren eredu batean ematen diona, izaera kritiko eta anitzeko erakundeak dira, etikoki jokatzen dutenak, gardentasunez, gehienetan beti gora eraikitakoak eta irekitasun bat ere erakusten dutenak ezagutzan, jakintzan eta sortutako materialetan, ez? Baita horiek partekatzeko ere, ez? Eta adibideak hainbertze dire hemen bertan daudenak bueno, ba, egitura horizontal horiek berdinetik berdinera ikuspegitik patroi komun handen proiektua ere bideragarri egitea. Zei ezaugarri horiek definitzen dituzte edozein sistema ireki edo eta ikusten duguna da erakunde guzti hauetan balio partekatuak daudela erakunde guztien artean. Euskalgintzako erakundeekin kontraste egin dugunean nolabait dena guztiaren txat izan da normala da, hauek gure balioak dire. Honetan Gorkak ere sakonduko du pixka bat eta bera garten egin bezala, ba, behar da ez da egin normala eta hor ere badago gure ezaugarri bat edo desberdin egiten gaituen zerbait.
Bigarren ondoria litzateke iraganaz narratiba komun indartsu bat dagoela, konexioa handia dagoela hartan, eta nolabait behar bada erronka bai badugula operazioa eta kompetentzian oinarritutako erakundeak. Hau da, haunitzetan gure artean lehiatzea ere tokatzen zaigu, publiko bera bengana iritsi behar izaten dugu, gure bera bengana iritsi nahi dugu diru bila, edo produktu agitzantzekoekin iritsi nahi dugu. Hori, ala izanta ere, horrek ez du saiestu elkarlanerako ere espazioak egotea, elkarlanean proiektuak egiteko gauza izatea. Eta horrek, izaera bikoitz horrek ekarri du nolabait, etengabe berritzeko, etengabe eraldatzeko gaitasuna edukitzea. Hau da, elkarlanerako gauza izatea, naiz eta momentu batzutan lehiakide ere izan gaitezken, edo zera ez, merkatu berean jokoan aritu behar izatea. Horiek nolabait ondorioak Gorkari pasako diotitza, Gorkaspiago Agirre lehendakaria zentarretik, bidelagun izan dugu birte hauetan, bai metodologia garatzeko orduan, baina baita ikuspegia lantzeko proiektu hau kokatzen dugulako proiektu zabalago baten baitan, nolabait guri egokitu zaigu euskararen biziberritze prozesuaren lanketa egitea, baina ba ikuspegia nolabait edo fokua ere altxatu eta pixka bat eskatu dugu berari bueno, ba, kanpotko begira da hori ere ematea, ez? Gorka? Bai. Eskarrik asko gonbitea batek. Eta, bueno, nik uste interesante izango dela basola zaldi bat izan, oza, que labur komentatuko aportazioa, ez da. Bueno, bakarrik esan, bueno, Agirre Center sortu zela gain dela bost urte, pizkat, bueno, euskal transformazioa, gutitzen duen, azken berrogei urte hauetan izandako aldaketak Euskal Herrian hobeto ulertzeko. Gure ustez, bazegoenen historia bat ez zegoela ondo kontatuta, ezta? Baze motako aldaketak egon dire arlo sozialean, ekonomikoan, politikoan, gizaskubideen arloan, eta gure hipotesia zen aldaketa horiek konektatuta zirela. Eta, ba, bueno, ibilbide horretan egon garenok, baz dugula, benetan, bueno, aukerarik pentsatzeko zer gertatu den, ezta? Eta benetan balio emoteko bueno, gertatu diren gauza hauek hobetu gertzeko. Orduan, hasi ginen, ba, normalan hemen egiten diren gauza bezala, ba era razional, oso razional batetik, ba datuak biltzen eta horrelako tesi doktoral bat egiten, ba elementu horiek jasotzen eta zeran interkonektatzen ziren elementuak hobeto ulertzen. Eta joan ginen, ba, Estatu Batuetara eta hainbatzera, ba, kontrastatzeko ia hemen izandako aldaketa horretan, no? Elementu bereziak ziren ala arrunta zen, ezta? Normala zen. Eta jaso genuena izan zen, ba, bueno, ba, benetan kanpotik ikusita gure transformazioa, ba, ba izugarrizko transformazioa dela arlo sozialean, ekonomikoan, politikoan. Honek ez du esan nahi, eta gure, bueno, batzutan izaten denela Ibarretxe lehendakaria gure taldean dagoenez, ba, jende, ba, sortu zen talde hori esateko zen duen ziren gauzak Ibarretxe gobernuan zegoenean, ez da. Eta gu, justo kontrakoa esaten du, oza, nahi dugula, hobetu ulertu zer gertatu zen, elementu kritikoak benetan hobetu ulertzen, baina bereziki etorkizunari begira, ba, zer motako erabakiak eta palankaz sartu behar diren, ezta. Eta gu, ez da horretan, esan ziguten bai, benetan, konparatzen baduzu, Euskal Herrian geratu dena azken berrogo urte hauetan, oso berezia da, ze hain egoera larria normalean dagozen herrialdeak, hau da,
krisi ekonomiko larria, krisi politikoa, giza eskubideen urraketak, elementu guzti horietan normalean nagusien herrialdetan ez da horrelako transformazio positiborik gertatzen. Kontrakoa, normalean ikusten duzuna da, herrialde horiek bizkanak gertatzen dugu, bairazo gehiago dituzte. Eta Euskal Herriko kasuan kontrakoa gertatu zen, ez da? Buelta bat eman ziren egoerari. Orduan, komentatuko dute prozesuarekin. Menos zutu importantea dela egoztea hori, egin genuen lan hori, esan zegoetan hori, eta zen, bueno, orain, kontua ez da ulertzea zelan gertatu den transformazioa, baizik eta zerbaitik. Zelan gertu zen, zen otako prozesuak, zen otako erabakiak, zen otako erabakiak, gutxi gora bera ezagutzen dugu. Baina, ez dugu inoiz, alde batetik begiratu prozesu horri sistema konplejo bat bezala, ze motako interkonexioa dagozen, eta bereziki zergaitiari. Eta zergaitia, egun, zergaitiari buelta emoten, jendearekin, jende bereziekin, horrelako prozesutan, euskararen prozesutan, baina beste prozesu batzuetan, arlo ekonomikoan, eta hori zen, normalean galdetzen inoenean zergaitik hori, normalean erantzuna izaten zen euskalduna garrilako. Horrelako azideran erantzunak izaten ziren prozeduren aldetik, erabakiak. Baina, nireltzen ginen, zergaitik hartu ziren erabaki horiek, barun horrelako historia bat ateratzen zen, ezta? Horren atzean zer dago, ze historia dago, ezta? Horren inguruan hasi ginen ikertzen, eta konturatu ginen dimentsio kultural bat zegoela transformazio horren atzean. Eta dimentsio kulturala ditzen diogu, zenotako narratibak, zenotako sinesmenak, zenotako balio sistema zegoen erabaki horien atzean. Hori, bueno, hemen ez da oso ondo ikusten, baina, bueno, ikusi genuen eta modelizatu egin genuen, erabaki horiek, adibidez, euskararen inguruan hartutako erabakien atzean, prozedura razionalak zirela eta prozedurak, baina horiekin bakarrik ez zela ondo ulertzen hartutako erabakiak. Hau da, ikastola bat martzan jartzeko bere garaian, horren atzean, erabaki horien atzean, zegoen motivazioak eta historiak, ez ziren bakarrik razionalak, beste motakoa ziren. Eta konturatu ginen oso importantea zela ulertzea hori. Erabaki horien atzean ziren narratibak eta zenotako lotura ziren erabaki estrategikoekin. Orduan, prozesu hau eraiki egin da filosofia horreri jarraipen emoten. Erakunde oso importanteak dire, baina ikusi dugunez, kontraste zaila egin denean beste erakunde batzuekin, beraiek ez dute, baiet, hemen atera bat diren balioak eta beraien balioak eta sinesmen berak ziren. Orduan, ikusi egin dugu, nola, badago, euskararen transformazioaren atzean narratiba kolektibo bat, narratiba ez dela erabat razionala, baizik eta dagoela kulturalki estrukturatuta. Eta batzutan zen dugun, guruari kontatzen diogun historia bat esan da. Eta historia horrek izugarrizko indarra izan du, kasu honetan, gutxitutea zegoen hizkuntza bati bueltan noteko. Eta normaltzat jotzen du, baina karo, nazioarte mailara guazenean, konturatzen gara, ez dela normala.
oso herrialde gitze dagozela, ba, buelta eman dutela horrelako egoerari. Eta baita ikusten dugu, euskararen munduan izugarrizko aldaketak esortu dugula, baina ez dagoela isolatuta, ezta? Sistema batean dagoela. Orduan bakarrik kontrastatu nahi, konpartitu nahi nuen zuekin, ze hartitu dugun, ze hartitzen ari garen beste balio sistematan, ezta? Hau da, orain ikusi duguna, ezta? Euskararen atzean dagoena. Ta guretzat oso interesantia da, badagoela elementu batzuk, lehiakortasuna, konpromisoa, elkarlana, demokrazia, erresilientzia, hori, ba, normaltzat, direla guretzat, baina kontrastatzen direnean, nazioarte mailan, berentzako oso bereziak direnak, adibidez. Normalean, arlo sozialean, eta orain epatu duen bezala, arlo sozialean dagozen proiektuak beti arlo sozialari ematen diote garrantzia. Ezta? Normala da. Baina prozesu horretan galtzen dire ba, merkatuan bizi dauteko elementuak. Eta hori, merkatu esango dut, bueno, ze motako erramienta behar dire, ba, independiente izateko, ezta? Zure burua, ba, berak oso ondo azaldu da prozesu hori, ezta? Eta gure kasuan, euskararen prozesuen kasuan, eta gure kasuko beste kasutan, dinamika hori, hau da, aldaketa soziala, baina baita ere, buru jabetasuna eta merkatuan lehiakorra izateko kapazitatea, bien arteko harremana oso harreman potentea da eta normala ez dena. Normala ez dena nazioarte mailan. Hori oso elementu interesantea da. Eta gero bestea da, berdintasuna. Berdintasunaren kontzeptua, bego gara saldo praktikoki, oso zela funtzionatzen da den, berdintasuna gure kasuan konektatzen da berrikuntzarekin. Berrikuntza eta lehiakortasunarekin. Hau da, normalean, mundu mailan, lehiakortasunari buruz hitz egiten baduzu, berdintasuna oztopo bat da. Eta orain arte beti izan da oztopo bat. Hau da, lehiakorra izateko, prozeduak izan behar dire bertikalagoak. Zerbadagoz batzuk erabakiak hartzen dituztenak eta besteak jarratzen dabe. Eta hori da efizienteagoa. Gure kasuan, justo, pentsakera kontrakoa da. Eta gara, azaldu du, oso era praktiko batean, beraien erakunde barruan, horre zelan funtzionatu egin du. Berdintasuna, prozesuak, benetan barruan kokatzen, generatzen da ez, lehiakortasun gehiago. Hori, ikusi egin dugu ez bakarrik hemen, baizik eta hau da Mondragon kooperatiban balio sistema. Eta, behatu, ze prozesu, oso prozesu antzeko bat jarraitu genuen, eta behatu ze balio sistema atera ziren. Buru jabetasuna eta lehiakortasuna, lehen baliziko elementu bezala. Hau da, lehen baliziko elementu bezala da, bakoitza bere burua, bere burua, na, zelan zaintzen duen, ezta? Gero, askatasuna mantentzeko. Lehen da biziko elementu esala. Gero, kasuaren, lagunen kasua, bueno, auzolana, elkarlana, demokrazia bebai, eta berrikuntza eta resilientzia. Ose dire, beste euskararen prozesuan agertu diren elementu berdintzuak. Kasu honetan, agertzen da beste bat oso interesantea dena, sakrifizio hitza erabiltzen dena. Eta, bueno, badeko, bueno, imaginatu, ikerketa hau, Londresetik etorritako ikerlari batek egin zauen, eta flipatu egiten zauen. Osa, gauz, sakrifizio hitza beraintzako ingelesez, bueno, beste zentzu bat, no? Zentzu religioso oso bat zeukan. Gure kasuan behar, baina beste kutsu badeko, ez nire ustez, eta? Baina, bueno, agertzen zen hori, eta gero berriz ere berdintasuna zentruan. Eta hori ikusten dugu, zelan, arlo ekonomiko batean eta arlo sozial batean, ba, balio sistema oso berdintzua agertzen da. Eta gero, orain, beste ikerketa bat, amaitzen ari gara, akaso honetan, Gipuzkoa lurraldeari buruz, baina metodologia bera jarraitzen. Eta akaso honetan, gauza bera aurkitzen dugu,
lurralde bezala, hau da, enpresa jendea, gizartera gileek, arlo publiko jendea, historia kontatzerakoan eta balioak identifikatzerakoan gauza bera planteatzen dabe. Buru jabetasuna eta lehiakortasuna, auzolana eta elkarrana, demokrazia, erresilientzia. Kasu honetan berezia dena da leialtasuna, zintxosotasuna, hartzen dira beste balio batzuk direla gehiago ba, gizartean zelan mugitzen garen, ezta? Baina berriz ere berdintasunaren kontzeptua zentruan, ezta? Orduan, bueno, gure asmoa da jarraitzea prozesu honekin beste 10 kasu ezberdinak ikertu nahi dugu. Ikusteko ia balio sistema berdintzua egon eta baita ere zenotako narratibak erabili dire gero hori praktikara eroateko. Konfirmatzen badugu gure hipotesia da baietz badagola transformazio osoaren atzean balio sistema eta narratiba amankomunak. Kaso euskararen kasuan berezitasunak dituena, baina oso lotuta dagozela beste prozesutan normalean deskonektatutzat bezala jotzen ditugula. Eta horrean, guretzat oso interesantia da, mentzat hau hobeto ulertzea, zer badakigu arlo kultura batean mugitzen dela, baina izugarrizko informazioa ematen dugu etorkizunari begira erabakiak hartzeko. Ze hau bezan dira transformazioako palankak. Etorkizunari begira, hemendik edo narratibo banko honetatik aldendu egiten bagara, ba, segurazki, ba, beste gauza bat sortuko dugu, ez dakite horrela izan behar da. Baina, guretzat oso interesantia da, ba, euskararen prozesua, bueno, nahi izan denuen, emendikaziz, oso nabarmena, ez da, kanpotik ikusita, ikusten zirela elementu hauek. Baina aldi berean, euskararen prozesua, da, kulturarekin, ez da euskal kulturarekin erabat lotuta dagoen prozesua. Orduan, hobeto ulertzen dago prozesua, ez dugu bakarrik hobeto bertzuko euskararen inguruan zenetako estrategiak hartu behar duen, baizik eta euskal gizarte osorako eraldaketarako zenetako estrategiak. Eta gure ustez, ez da posible euskal urrengo transformazioa planteatu euskararen transformazioarekin alden duta. Beste erabatean izan da, ez badago euskararen inguruan beste eraldaketa prozesu bat, ez da segurazki egongo euskal gizarte osoaren beste eraldaketa jauzi bat. Eta negatiboki planteatuta, konformatzen da gara eta segurazki izango dugu beste gizarte bat, hain berritzaile, hain eraldaitze ez dena, ez da? Eta, nirela, eskarrik asko. Eskarrik asko, Marta. Bueno, hau xe genuena, baina guain zuei txanda manei dizuegu, galderaren bat egin nahi baduzue, interventziaren bat, gogoetaren bat eragin baduzue, ba, aukera manei dizuegu. Eskerrik asko. Nik galdera bat daukat, hainbatetan esan duzue militantzia aldatu egin dela. Agian nik ez dut eskarmenturik eda, eta orduan galdetu nahi nizuen nola edo zertan aldatu den militantzia hori. Mi esker. Bueno, nahiko gazten nauzte dut nahi zela, nahi ere. Ez, aipatzen da egiturak adibidez profesionalizatu egin dira, ez? Sorreran, 70. markadan militantziaz bere denbora librean eta pertsona unitzek, ordua unitzen eman dituzte proiektuak antzinera ateratzeko. Gaur egun nagusiki proiektu guzti hauetan profesionalek lan egiten dugu eta gure soldatapean edo garatzen ditugu proiektuak, ez? Horrek
aldatu egin du. Egia da proiektu guztietan modu batera edo batzera badagoela militantziaz ere parte hartzen duen jendea, bere ekarpena egiten duena, baina baita kasu horietan ere kopurutan zein moduetan aldatu egin da. Eta horren dela berrogei urte parte hartzeko moduak zirenak eta gaur egungoak gure gizartean ere aldatu egin dira eta gure erakundeetan ere bai, ez? Eta, naiz eta profesionalizazio hori eman, naiz eta gaur egun erakunde hauen lana nagusiki soldatapeko langileen bidez ateratzen den aurrera, horrek bere alderdi positiboak ere baditu, baino izaeraz mantentzen dute oraindik zerbait eta batzuetan praktikak ere badaude militantzia horren bidez ere osatzen direnak edo laguntzen direnak edo zera ez, eta batez ere sentimendu mendu edo parte izatearen zera hori ere mantentzen da. Gauza. Bai. Militantziaren inguruan nik uste dut, bai, garai baten seguramente argia egiten zutela, egiten zuten lana beste leku batzutan eta gero argia egiten zuten, ez da? Jende hori eta hor ondoren etorri anak ere, militantziaz lana ez dugu egiten, baina militatzen dugu gehienok, beste leku batzutan. Nik uste badala ja kulturalare bai. Bagehala militanteak, ba, euskararen arlotan, edo ingurumenan arlotan, edo ez dakit beste arlo desberdinetan, ba, goitzei motivazio, ez? Edo ikastela parte hartuko du, ez dakit zema dutan, edo, bada, nik uste dut hori perfil bat ere badala. Ba, guztan segula, pixka bat, badala, salsero puntu hori bat aukagula bai. Guarde hori ere bai. Bueno, nik ere aipatu dut hori eta bakarrik esan. Kokatu behar gara ikastolen ibilbide luze horretan, 60. hamarkadan hasten dela gaur egunoko ikastola asko ospatzen ari gara, ba 50. eta bar. Momentu horretatik ona, ikuspegi perspektiba horretatik aipatu nik militantismo horren aldaketa. Aldaketa hori nabaria izan dalako eta balio bezala agertzen da. Balio bezala bai orduan bai orain, baina aldaketa hori kontuan hartuta. Esate baterako gaur egun, aipatu da, ez, soldatapeko lana, profesionalizazioa eta guzti hori. Hortik aparte mantentzen da espiritua, bai, gurasoen aldetik, kooperativista diren neurrian tabar, eta baita hezkuntza komunitate osoaren aldetik, baina beste modu batera ulertuta. Baina gizarteak eman duen ibilbide horretan pausu normal bat bezala. Bai. Herrialdeetako baloreak oso desberdinak ikusi dituzutela. Adibidez, Katalunia, Eskozia eta herrialde horietan oso desberdinak dira benetan balioak? Ez, guk ez dugu aztertu ezin izan dugu konparaketa egin, ze metodologikoki ez da egin gauza bera. Egin duguna da kontrastatu beraiekin, hori ez Eskozia da oso kasu interesgarria, kontrastatu dugu beraiekin zelan interpretatzen diren hemen balioak eta zer garrantzia daukaten balio hauek beraien erakundetan. Eta hori ez, ikusten dena, egizko zein kasuan, arlo sozialean nagozen erakundeak ez dabe buru jabetasuna eta lehiakortasuna lehen da beziko balio sisteman ez diote ematen garrantzi hori. Garrantzia normalean da arlo sozialerako, impacto bat egin izan eta alkarren izan daiteke, baina zelan garantizatu hori erakunde bakoitzaren buru jabetasun hori eta lehiakortasuna gauzak aldatzeko ez da nabarmena. Hemen ikusten dena da, karo, gure egoera hain larria denez garai hartan ez egoen beste alternatibarik, ez egoen kasu horretan, hasieran esparru publikoa ez laguntzeko euskararen prozesuan. Eskozian kasuan bai egon dire arlo publikoak arlo sozialean laguntzen. Orduan, behar hori
buru jabetasun hori benetan bermatzeko ez da hain larria izan. Orduan, beraien sistema ez da hain erresilientea. Hau da, gure egoera hain larria denez, hain larria zenez, generatu zauen erakunde bakoitzaren eta sistemaren horrelako estrukturatzuk. Eta gero, berdintasun kontzeptua, hau da, zelan ulertzen den Euskal Herrian berdintasuna, da, kasu hauetan, kooperatiba arloan, hainbat erakunde, baina estrukturalki gizarte osoan, berdintasuna ez da ulertzen, hemen ulertzen den bezala. Adibidez, normaltzat hartzen da, hemen ezberdintasuna hitz egiten ari gara. Claro, gure ezberdintasunak beraiekin konparatuz dire oso txikiak. Hemen adibidez hitz egiten ari gara igual arlo hauetan zein ezberdintasunak egon dire, gehien irabazten dagoena eta gitzien irabazten dagoena, ba izango da 2-3 aldiz gehienez jota euskararen arloan. Kooperatiban arloan da 1-7-9. Normalean, ezberdintasunak dire, atzo esan zidaten, ez tekiz herrialdean zen, ekonomia sozialen arloan, esaten zen, ekonomia sozialen proiektu bat izateko, muga izan behar zela, 1-50. 1-50, eta hori da ekonomia sozial proiektua. Mondragon bezalako enpresa bat, bere, bere tamainako enpresa bat, adibidez, estatu batuan, soldataren inguruan, ezberdintasunak dira, 1-300. 1-300. Orduan, berdintasuna eta guretzat oso oso importantea da, ze lehiakortasuna sistema eta lehiakortasuna guretzat ez da bakarrik merkatuan saltzeko ez dakiz zer, baizik eta zenotako sistema duko du arlo sozialean, ekonomikoa eta politikoan benetan eraldaketa sozialerako. Eta esparru horietan, orain arte lehen aipatu da bezala, berdintasuna zen arazoa. Gu, demostratzen ari gara, berdintasuna dela gure elementurik importantena benetan lehiakorrak izateko. Eta izu garrizko pentsakera aldaketa da. Eta gure zezinua da ez dugula baloratzen, normaltzat jotzen dugula hau. Euskararen mundua argi eta garbi ikusten da, baina gizarte osoan. Eta transformaziorako izu garrizko palanka da, baina aldi berean, lehen berriziko aldiz, gure berdintasun indikadoreak galtzen ari dira. Egon gara urteak eta urteak berdintasunak murritzen, orain ja ez. Orain gauz, ja, aldatu egin da, eta gauz, besteak bezala gauzak egiten. Orduan, gure interpretazioa da, balio sistema eta narratiben inguruan baitare gauzak aldatzen ari dira. Eta orduan igual kontatzen ari garen historia, zeintzu diren helburuak eta zeintzu diren baita ere aldatzen ari dira. Baina hori ez dira konparaketak. Eta benetan, arlo sozialetik, ekonomia sozialetik berezeki, karo indikadoreak posible arlo euskararen, oza, eskuntzan minorizatuen arloan, konparaketak, kuantitatiboak posibleak dire. Adibidez, Irlandan, ez dakit zer, zenotako aldaketak egon dire. Eta normalean konparaketak euskararekin batuz, ez dire oso honak, ezta. Baina, hainbat arlotan eta arlotan, posibila da, balio sistema narratibak eta baitare sistema osoak konparatzen hasi. Xabier, bai. Horai, eskarrik asko, zuen azalpenin batik horrein gorkari entzunez ideia bat nirailen buruan esateko, eta bueno, zuek euskal gintzako orokorrean pobrean elkarteak zaretela. Hora, elkarte pobreak zaretela. Hori ez agertzen, eta bueno, gogo eta bat nireti horitu izan zait euskal gintzan ibilbidez ingur maia behiratu eta beti jende gaztea eta gienetan pobrea. Uste gogo eta hori eta gorkak esan duena, nik uste garritu eta geratu nahi zere gogo eta horrekin pobreak elkartzeko joera daukagula gure behar izanak asetzeko. Eta normala da olako balioak.
Galdera bat bai badaukat, batasuna ez da gertzen, balioen artean, eta galdera bakarra daukat. Zer garrantzia dauka Euskara Batuak zuen, bizi iraupenean? Eskerrik asko. Dena eta erabatekoa. Osa, nik uste, gu mai honetan gauden guztiok Euskara Batuaren, osa, duela 50 urteko Euskara Batuaren zea gabe, zaila genukela existentzia ere. Ba, igual, normal, bai. Euskara, ea, aipatzen daunean, Euskara Batua, batua zari gara, ez gara beste... Euskara bera ere... Zabuk, euskaraz... Ba, bueno... Nik uste dut, eta elkarrizketak eta egiten eta ibilien ez zelako, inork ez zuela kuestionatzen euskara, batze euskararen bat izan zitekenik. Euskara Batua bakarrik izan zitekela proiektu guzti hauetan, eta batez ere segurazki izaera nazionaleko proiektuak diren neurrian. Agian tokiko proiektuetan eta ez da bai dauri gehiago eman izan da, baina proiektu guztien izaera nazionalak ezin bertzean zekaren Euskara Batua izatea, ez? Ezagitza, guk, bueno, ezagitea, Elhuyarren, bueno, ezingo genuke lan egin, ez? Eta gero egia da, bueno, badugula harremana beste hizkuntza txikiekin, eta izan dugu, ez, garabideren bidez, eta azkenean gurean hizkuntza teknologiak eta hizkuntza baliak sortzeko ezin besteko baldintza, bezala, ezin da ez ere eraiki, bestela. Bai, nik uste, bueno, ulertzen degula, esan deguna den bidetik, ez, defektuz Euskara Batua ulertzen degula. Bai, hemen nik aipatu bolen ere, hemen agertzen didatia, lau momentu edo proiektu horien inguruan, persona esanguratzuei egindako galdeketa etnografikoa azken baten, eta euren narratiba, euren relatoa, euren bizi izan duten horretan, zer elementu izan diren garrantzizkoak, eta batez ere, barrula begira eta berak, bere baitan egon diren baldintza horien kudeaketaz, ez? Eta oso horren beste kanpoz, ja. Hortik aparte, eta ja, nire etxi personalean, ja horren beste zerean, baina, bueno, argi dago, ikastolak eskuntza munduan eta bere irakaskuntzan egin duten apostua zera-zeratik, edo behintzat Euskara Batua egon da momentutik, ikastolak elkarteak, zikastolak guztia, baina ikastolak elkarteak eskuntzarekiko erabiltzeko zera apostua Euskara Batua dena. Eta gainera, nanotakiko horrek nolako eztabaidak eta zera, arazoak edo sozialak ere izan dituen, batez ere, Bizkaian irakaskuntzan aritu izan garenok, bai ikastoletan, bai beste sare publikoan, eta orduan hori nire aldeti behintzat, ikastola egarri okiduten planteamendu izan da, ikastola bere ikuspegi pedagogiko horren barruan Euskara Batuaren erabilpenaren aldeko apostua bai material gintzan, baita irakaskuntzan, beti ere, danok ezen dakigun bezala, prozesua bezala urertutan, tokian tokiko abia puntutik martxan hasita. Baina hori, ja, balorazio bat da, hemen ez da gertzen hori horrela espiritatu da. Azken galdera baterako tartea dugu, norbaiti animatzen bada. Bai, Josu. Bai, eskerrik asko, nik ere beste balore badaukat, nik uste dut euskal gintzan oso presente gondala, eta ez egin momentuaren batean ikusi dute duan irekitasuna. Eta planteatuko dut anekdota bezala. Kongreso batean egon nintzen behin, Steinun, eta, bueno, zan egin, kanpoko jendea zegoen. Bale, Londresen, ontsa goratu. Eta, eharna aurkezu denuen, lan bat egiten ari garena, Euskaraz produzitzen den zinema gintza, zinema, pelikulak, Euskaraz proiektatu alizateko, baina aldi berean Euskara ulertzen ez duen jendeari ulermena errazteko. Horrela ez dugu doblajera jo beharrik. Eta bun hori aurkezten egin nintzela, Ipar-Amerikar batek galdetu zidan, baina kontxo, zuek zer nahi duzu, zuek Euskaraz produzitu eta gainera nahi duzu beste gere uler dezaten. Zeren, kultura txiki askotan, gertatzen da kultura txiki horiek egite dutela barrura bildu. Eta nolabait, muga ipintzen dute beste inor euren kultura txiki horretara sar ez dadin. Eta aldiz,
niri normal iruditzen zitzaidana da gure alegia. Ez ez, nahi dugu gurea ez gorde eta bildu bizik, zabaldu, eta horretan ari gara. Ez zentzu horretan ulertzen nuenik irekitasuna ezagizuek ez zentzu horretan ulertzen zenuten. Bai, horrela jasota dago, demokrazia balioaren baitan, nolabait jasoa duguna da, bai, erakundeetan nolabait badura begirako demokrazia hori, baina demokrazia irekitasunaren kontzeptuare bat sartua du eta nolabait egiten dena zabaltzeko, kanpora ateratzeko eta ezagutza hori ere partekatzeko lan hori. Ez, hau da, ezagutza ezin dela geratu erakundearen baitan, baizik eta sortzen dena sortzen dela gizarteari emateko eta dagokionean mugak ere gainditzeko. Baina bai, gainera bada kontzeptu bat eranen duke erakunde guzietan desintazpin marratu dena. Bueno, ba, bederatziak ere badira, eskerrik asko, Gorka, Leire, Abel, Juan Mari eta Bego, Imanol ere bai, gaur hemen ez da gurekin Amaia Zabaitea lankidea ere. Proiektu hau honetan bide lagun izateatik, zuei etortzeatik eta datorren aste artean ere Bilbon izanen gara, ba, hango ezagunei edo, ba, gonbidapena luzatu nahi dugu ezue. Mila esker.